Kaixo, arratsaldeon guztioi, gu Gasteizko Algara dantza taldea gara. Algara dantza taldea, beste dantza talde batetik zetozen 15 bat dantzari gaztek sortu zuten 2000 urteko apirilaren 13an, Arabako Vitoria-Gasteizeko hirian. Azken bolada honetan, Algara dantza taldeak aurrera egin du, eta 13 urte daramatza Euskal Herriko folklore tradizionalaren alde lan egiten. Euskal folklorea sustatzeaz gain, dantza munduko korronte artistiko berrien bitartez koreografia berriak sortzeko ahalmena eta grina badituela erakutsi ditu. Modu honetan, bata bestearengandik banandurik dauden bi munduen batura erdietzi du. Modernoa eta tradizionalarena. Horrela sortu zen bi garaien batura agerian uzten duen ekitaldi hau. Dantza munduko joera berrien alde egiten dute, eta grina horik bultzaturik gauza berriak ikertzeari ekin zioten. Eta zergatik ez? Erritmo, pausu, janzkera ezberdinei aukera eman, eta zergatik ez? Beti erronka berri bat izaten ziren partitura berriak ikertu, eta zergatik ez? Kultura ezberdinen bat egitea sustatu, euren betiko pausuek dimentsio berri bat eskura desaten, eta zergatik ez?